Gaur da Froga Azkarraren nazioarteko eguna, eta beti azken urteetan egiten duguna da kalera ateratzea, eta batez ere arrisku praktikak, sexu arrisku praktikak izan baldin baditugu froga egiteko. Egiten dugun froga da Froga Azkarra, anonimoa da dohainik, eta konfidentziala, eta da diagnostiko goiztarra izatea, eta beste aldetik baita ere jakitea GIB duten pertsonek tratamenduan baldin badaude, detekta ezinean baldin badaude, ezin dute transmititu. Eta hori baita ere datu importantea da jakitea. Oso simplea da, pasatzen da listuaren bitartez, eta hori 20 minututan badago diagnostikoa emaitza. Gaur ez da, gure aldia pizka bat, euriarekin gaude, baina bai pasada jendea, eta gero arratsaldea baitaren gogan gara Merkaderes, eta bai, nahiko pozik. Guretzat oso garrantzitsua da sexu heziketa, eta sexu heziketan baita ere jakiteko nola nahi ditugun gure erlazio sexualak, prebentzioa, baita ere sexu harremanetan zaintza egotea. Eta horrekin baita ere gu azken finean sexu erlazioak gozatzeko, eta inongo arriskurik gabe. Esatea, edozein zalantza izan ez gero, etorri pasa zaretela gaur, gero arratsaldean baita ere Merkaderesetik, eta bestela jakitea gaudela urtean zehar Karmen Kalean, material prebentiboa hartu ahal dela, informazioa, froga egin ahal dela, baita ere egin ahal dela, eta hor.